egun garrantzitsua izan zen Oriotarrentzat. Portuan bale bat agertu zen, eta Orioko 5 traineruk azken bale hura harrapatu zuten. Bale harrapaketa izaten zen arraunlarien indarra eta trebetasuna neurtzeko arrantzarik garrantzitsuena. Emakumeek portu inguruan josten dituzte beraien sareak gaur egun ere. Honelako irudiak ohizkoak dira Orion. Herri honek arrantzan tradizio handia izan du betidanik. Horrez gero, goi mailako txapelketetan erabiltzen dituen arraunak ere egiten dira bertan. Jesus Oliden arraun egilea da. Orain 2 urte hiltzen Mariano bere aitak eskuz egiten zituen arraunak, eta berak ere tradizioari jarraitzen dio. Orain, Jesusek berak bakarrik bete behar ditu merkatuko eskakizunak. Estatu osoan, berak bakarrik egiten ditu txapelketetarako zurezko arraunak. Berak eginiko arraunak hainbat filmetan ikusi izan ditugu. Traineru bat egiteko modua apenas aldatu bada ere, arrauna egiteko teknikak bilakaera handia izan du. Bai, orduan aizko zitzen da, aizkolak egin daitezen arraunak, ez da makinik eta zerra, eta kolik ez. Dana egur batekin itxezen, eta hori ja egur otsuak egin. Lehen arraunak pago egurrez egiten ziren, baina trinkoak eta pieza bakarrekoak ziren. Jesus gai da arraunak aitak edo berak eginikoak diren esateko, artelan hauek bakoitzaren nortasun berezia jaso baitute. Arraunak bada pautezkoa, hau izan tabloi otsuakin, da hau izan kolik eta izarretzan egoa. Honek izango jo 40 bat urte da arraun honek. Da hau, hemen da jarrien jasota, aurki ez da arraunek izango eta betirako. Gaur eguneko arraunak zurlistoiak elkarrekin itsatsiz egiten dira eta askoz arinagoak dira. Baina arraunak egitea 3 pusketa. Hau da Pedroa, erdinokokin egitea, kolakin peatu. Hau da erdila arraunena. Hau entortzea, pala jartzea, hogek kolatuta. Hori jarri eta kio entortzea, arrauna initzea. Forma emana da, oso osua. Honean entortzenen, lijatu. Eta kio hau barniza eman, 3 alduz barniza eman. Hori arrauna bukatu bada. Arraunlari honenek estimatzen dituzte ola honetatik ateratzen diren arraun gogor, zuzen eta arinak. 4 kilo inguru pisatzen dute, eta bataz beste 15 urte irauten dute. Jesusek nahikoa du aste bete, pago egurra hartu eta honelako arraun batean bihurtzeko. Baina egurrezko arrauna desagertzeko zorian dago, eta Jesus kexu da horregatik. Berak ere material berriak erabili behar izaten ditu, karbonozko fibra eta antzerako gai berriak kasurako. Bere nahia, zura lantzen jarraitzea bada ere. Fibra aldatua bizkat moda dalako. Amerikano ekarri gulako eta oaintanak hori bizu dago.